Kaixo, egunon, goizeko 8 dira, oso nekatuta gaude, baina oso pozik ze gaur Ardibeltzak musikala grabatuko dugu. Neri pertsonalki asko gustatu zait abestiaren aukeraketa, Ardibeltzak oso abesti polita da nere ustez, eta oso divertigarria da, bai dantzatzeko, bai abesteko, eta gainera nere ustez bertsio ederra gelditu zaigu. Hemen hau Patrikin, ilea apaintzen, eta galetu diate ea zelan daramadan dantza, Ardibeltzako koreografia. Baina esan, denbora gutxi eukinun ensaiatzeko, eta nahiko Ardibeltz nao koreografiakin bai. Nik konfiantzak nigan, eta gaur atope ongo naiz ensaiatzen, zehatzu bai gauean egon nintzen jotake horren saiatzen, beraz ikusiko dugu emaitza nola teatzean. Baina, nik uste garrantzitsuna nire garako konfiantza dela. Eta jazta. Hauen entxegoa ikusten egon naiz, Ardibeltzen entxegoa eta haze dantza, haze ondo egiten duzu, ze ondo gelituko zaizen, pila bat gustatu zait, baina berean egia da, pena pixa bat ematen dira da, ze izar lehenengo atalean ez dago oso animatuta eta orduan ez da musikal honetan egongo eta pena asko ematen dit, baina ez da zer gertatzen, ze zuekin batera gozatuko dut pantailaren bestaldean. Lehenengo, musikala baino lehenagoko sekuentzia grabatu dugu, eta ondoren, hasierako eta bukaerako musikalaren transizioa. Ikusten duzuenez, hasieran pertsonaien betiko janzkera dugu, eta gero bat-batean denak beltzez ateratzen gara. Hasierako aldaketarako maila jotzeko unea erabili dugu, eta gero mahai gainetara igo eta salto bat egin dugu. Eta hori bukatu dugunean, aldatzera joan gara eta bitarteen teknikoek set aldatu dute, argiztapena aldatu dute, ilun jarri dute, kea bota dute, argi gorriz bete dute ikasgela guztia. Orokorrean, 5 pase inguru egiten ditugu musikaletan, batzuk orokorragoak eta bestiak gertukoak. Ja, eskugaiago ezinezkoa. Eskerrik asko ekipo. Dantza zaila da, bero asko pasa dugu, baina nik uste dut ondo geratu dela. Kaixo! Oraintxe bertan bukatu dugu lehen ataleko Ardibeltzak musikala grabatzen. Bai, bero handia pasa dugu ikasgelan eta izertita gaude. Baina, uste dugu oso polita geratu dela, beraz, zea zuen gustokoa den. Agur! Agur!